Ibili da euskaraz gehien erabiltzen dugun aditzetako bat. Modu askotara darabilgu. Baina ibili, oingainean alegia, zenbat ibiltzen gara. Gure hurrengo protagonistak beste ezer ez dakit, baina zerbait egin badu, horixe egin du. Ibili, adi. Agustin. Kaixo. Agustin Beloki, egun hon. Bai, ona, bai. Gol jarra. Bai, ona. Azainek ere garrien hemen dezu. Bueno. Oan kontan. Nahiko serioa, bai. Nahiko serioa. Nik izatea ez da gondo, baina nahiko serio indet, bai. Donostitik Erromara, izuna goni esunda. Bai, bai, jauna. Bai, Bai. Zema kilometro di hori asko. Ba, 2000, mapatan da jartzen den 2000 da du. 2000 kilometro, Donostitik Erroma. Zer da, nola okurrituta, o ze... Hori nola izan zen? aspaldiko gogoa neukenik hori. Hori kopetan grabauta neukela esaten dut eta egia da. Bai. Hemen Santiago bideak egin baino lehenagotik neukenik hori helburu bezala jarrita. Santiago bidea egin altzea ba? Bai, hiru bider indanago. Bi aldiz horreagatik eta irundik nortekoa beste bat. Baino beti neuken hori, mapai behiran egon beti. Beti Erromara? Beti Erromako mapai behira. Frantzikin alta. Zerratik Erroma? Ba, nire esaten detornun baten bizitzako bidaia. Zan hori, bizitzako bidaia. Eta hainitzan, errazenak egiten, da zailenak erorako zen. Da nik erorta helduagoa, erorta zarragoa. Baino, alabaketare asko, animatutzen induten, da zan, eta zuk badezu bat kapritxu hor da, zuk badezu bat da, hemen arrokeriz izan ikenun, Oindik Erroma jungerdiat, da parraiten ziaten. Bana parrez. Bai, baino... Azuri gustatzez beste parraitia. Baino barruan eukenik hori sartuta. Biria, nondik indezu, kostatik ez ustez, ez da? Ez. Horaz amarrea juntzea, Frantzien da. Arlesen neuken aukeria kostaldetik hartzeko. Barkatu, Donostitik, Tarbes eta Lourdes da horrena. Bai, oraino. Handik Toulousea. Bai, da Toulouse eta Montpellier. Ego Montpellierren hasi naizen enoan, 3 etapa nituen Arlesea. Eta hanekuen aukerea itxasestetik edo mendira. Nizaldetik eta Marsellatik edo hon. Edo gora Alpe aldea, ez da? Hori da. Han, Montxene esaten die behaiek, Montgenebre, goiko mendira. Horri nituen 22 etapa, 21. 22, Alpetan. Bai, Alpetako bidean, bai. Paraje zoragarri ikusiko zen ditu, Bai. Egun ez ema kilometro, gutxi hogei jo, egite zen ditun. Oiti gora, remilio gabe, Bai, media eta bosteko erten du. Baina tamarreko egin ditu, tamairuko ere bai, 18ko ere bai, 20ko bat ere bi ere bai, eta orduan hor gutxi gora bera, baina batanaz beste, 25. Bakarrik zemuz, bakardadean norbere buruekin, bakarrik aitzia hori deskubrimentu da dala eta ez dala eta zu guztua. Baken junaltzea zure buruekin, no? Bai. Eta norbait egola esaten ziren, pero ¿cómo puedes andar solo? Eta esaten ziren, se llama aprender la soledad, Bai, ez da? Tarteka gozatu jarrak hartuko zen, bakarrik eta guztua niapa. Nik alde hortatik ez dut sufritzen mitzat, gozatu baino, sufritu ez etiken bakarrik ibiltzekin ere. Eta gero, nire hankak indare batzutan pentsatzen banu, gelditu, eta zerbait ikutu bat egin da. Eta koarrilean baldin bazikoaz gauza asko ez dauzkatu ikei. Edo bazuaz o gelditu iten zea. Ara esaldi borobila, edo bazoaz edo geratu egiten zara. Joaten direnak ez dira gehienak izaten, baina diotenez zerbaiten bila abiatzen omen dira. Agustinek aurkitu duen ala ez, berari galdetuko diogu, baina esaten dutenez, bideak beti erakusten omen die lehen etzekiten zerbait. Italien zemuz konpondu zea? Bai. Hizkuntza eginda, jendia eginda. Nahiko errez. Bai, Bai. Hemen bezala ilunzetan da, tabernatan da juntatzen da jendea. Bai, eta haiki esaten ziat. Han jendeakin tratu egin aldezu, ezaunak etengo zen. Ezaunak ez dakit baino bintzat galdetzen ziaten. Español da. Del País Basque esaten. País Basque, no España. No, esaten nien. No, País Basque ez País Basque. Ezautzaltzuen? Bai, pastekien. Gure alderdia hori zautzaltzuen? Arazoan berrire, bai. Bai, farmazeutiko batek egin nuen itzaldi nahiko luzea eta sakona. Nahiko luzea eta sakona, 6 hizkuntzatan?
Altzan bezala izango zen dagoa? Erderaz bazekin, bazekin. Orduan esaten zian, no es que he estudiado demasiado, pero he leído mucho sobre el pueblo vasco, bai. Eta kontatzen zian, bazekin, Franco alde batetik eta bestetik burrukea, eukideguna, bien erdin, aber nola defenditu nahi zen, da galdetzen zian. Bai, hor. Bai, nahikoa jende hori batzuk bilatu ditut, hemengo berri. Zekilenak edo? Bai. Mapak eta ikusiko ditugu, hor nomaiten eserita. Horme. Hemen dihunda, hor nomaiten eserita. Bale, hoxingo dugu. Agustin, bakarre mate isin iztez peure, almen undan, Bai. Erroman, firma dutakoen. Testimonium peregrination per acte ad limina Petri. Hoi, latino izan behar du, bai, holako. Nolako atzezu, aileera? Zenideketan zai, ezta? Bai, famili dana. Aileatzeko momentua, esango izut, egin da denken nolako organigrama bat indan euken di. Erroma aileatutakon hango poste bati, besarka bat eman da, holako ustutketa bat behar nula. Baina gero familia azaldu zanan, biztan, eta familiakin emozioa dut gelditu nintzen, Eliza sartu ginean, eta ez eta hoi zabaldurein. Ez diotez besarka daik, eta ez eskerrik, eta ez errezetuzte manda da nik erroman. Gustatu heltzea izan? Vatikanoa eta Basilika eta... Hori da beste gauza bat, hainbeste arrokeri, hainbeste pintura, hainbeste marmol, hainbeste... Esaten da nik Eliza kinsinistea zaila dela, ura ikusita. Nik bala ikusaten, ne iritzilea, eta bote ingoet. Jangoikoak handik martxa iteula azkar. Ue ikusita, Bai. Ura jangoiko behak ezingo du onartu. Ez luko onartu behar. Arrokeria. Bai. Baina hori hor dago. Zerekin gehatzea? Bideiakin, bakit gauza asko gertat. Pasadiala eta bideen, mila kontu eta mila ez uste eta izateela. Ze mesukino zerekin gehatzea zure? Ose eman dizu, ose esango zen duke? Gehien bat gelditu nintzen, globalen, dana egingo nuke batetik izadia zegoen bezalako aberastasuna, eukidan suertea, minik hartu gabe, inungo atzerapenik gabe, nire bidea egitea, eta geldituko nintzake, barruan baneuken olako bizitzak golpatu jentzaitu, uste gabean, nire golpatu nahu. Baina, aldi berean, 37 urtekin hau itiko gai izatea, asko jasotzea ere bada. Orduan, baneuken horren lehen esan dizuan hori norbaiti itzuli nahi norbaitek emana, hori izan pixka bat. Norbaiti itzuli nahi norbaitek emana? Bai, eta, enaiz eskatzea jun. Zara, zorren bat kendu bazen du bezala? Hori da. Bizitzako urteak eta osasuna. Nien ez osasun gehiago bila jun. Enaizkun urte gehiago bila jun ez, al contrario. Eman dian horren familia daukaten bezalakoa, zoragarria, hartu mana oso ona, orduan hori, eta egin, esaten du, erantzun bat merezi du, eta horko sakrifizio bat, behintzak pusketa bat, horrerako, eta gaintzen, horrekin gelditzen naiz, satisfazio horrekin. Aizu, behon deizula. Bai. Behon deizula. Eskerrik asko zuei. Beste zerre galdega zu burun. Beste kamion bat do. Bueno. Onbrinkolako bidea eta hola. Bideak hor daude. Bai. Bidea faltik ez da. Gogoa ez da falta, gai izatea eta hori baino. Bai, badauzkete ingabeak badauzkete.